Bai. Ixo, atzaldeon. Bueno, atzaldean aurrera, gube aurrera, otzeneak aurrera jarraitzen du. Oain Gipuzkoatik datorkigu talde bat, guretzat oso zagunaz, otzenean hainbatetan egon zarete, eta ez bakarrik hemen Durangon, baita Bilbon, Kobetamendin egin gendun kontzertu berezi batzutan, han izan zineten. Duka taldea dator, Aimar, Eba, Ruben, ongi etorriak, eta eskerrik asko eskatzagatik, laguntza. Bueno, Aimar, 6 urte daramatzazu gutxi gora bera, Duka bezala, eta, bueno, beti ezagutu zaituztegu, holan, hiruko moduan, beti hiru, igual kidez berdinak, baina beti hiru. Bai, orain 6 urte dira lanean ari gehala proiektu hontan. Eta, bueno, beti mantendu izan dugu hiruko proiektu hori, esate dutelako hiru dela talderik egokiena. Eta, bueno, ez digulako ere tarterik uzten inorri erlajatzeko, eta bakoitzak bere bete beharrak bete behar ditulako, bestela hutsuneak sortzen direlako. Sortu zinetenean, rock talde petoa zineten, holan stoner ukituekin, eta hain, bueno, ikusten ari gara, zain deitzen den lan berri honetan, hirugarren lan, okerrez banago, bueno, ukitu elektronikoak, rollo dantzagarriagoa, aurkeztuko duzu dizkau? Bai, zain nik uste dela ja, Dukaren estiloa aurkitu egun momentua izan da. Eta, bueno, gure azkeneko esperimentazio batzuk izan dira, asko elektronikaruntz jo dugu, eta baita efektu eta atmosferara jo dugu. Eta, bueno, badidu nortasun bat edo gustora topatzen gehan leku bat topatu egula oraingoz. Eta bai, stonerra eta roka hasiera batean bidelagun izan zean nunbaitetik hasten delako, ez? Denak hasten geha punk talde zerri batekin, eta beti arrasta horiek arrastaka, azkenean, bueno, horiek ja askatzeko momentua pixkat iritsi zaigu, eta orain egan egiten dugu estilo hontan, zainen definituta gelditu dena. Bueno, amaitzeko, Durangoko azokan gaude, horregatik egite ditugu hautzenean aurkezpen hauek. Non topatu alda zuen diskoa, zain diskoa? Gure diska topatuko ez dute musika zuzenean estandean. Beraz, bueno, gustatzen bazaizue, han topatuko zue, ikusi dute merchandising-a badagola, diskoa bera, eta, pues, nada, gozatu piloa, eta eskerrik asko.
Eskerrik asko. Hurrengo abestia, birkitentzat, hutsa deitzen da. Denok sentitzen dugun hutsune horri kantatuta. Egunero esnatzen geanean, hortxe egona.
Eskerrik asko. Iragantziren denbora lotzak Arnaz dezaket izan da mila endredo bilatu nuen Bizi poza gaztopatu nintzen da ez nuen ezagutu egindako planak Zuzen jotziren erabakiak orotzen ez dituta elikera mundu aurrean Urbildu mesedez! Amaitu dira jende artea bakartasuna sentitzeko egunak gaurko zametxetan galdu nahi du. Ez daude bakarrik deia sentitzen du urrunetik deiaren lekoaek barrena zabaldo. Bueno, urrengo bi abestiak laugarren diskokoak izango dira, hirugarren nahi aurkezten, baina gustatzen baldin bazaizu rollo hau, beti aukazute aukera, disko hau erosteko, urrengoa subentzionatzeko. Zuen osagarri.
Zaila da onartzea paretari zo egon da oro maite kontraesana paretari zo egon da Bueno, mila esker hurbildu zaten guztiei, bukatzen jungo gea, ez dakigu zer dian, eta 25-27 oso izangoan. Ilargi horrengo azutako, hor da hola guri mertxanakin laguntzen, bere borondatez. Kuarentenan zain pasa genuen segundo bakoitzarentzako abesti hau.
hau ez da gelditzen, historia motorra da, eta odolez elikatzen da. Hey! Zer normalizatuko den beldurra, nor zorrotzatuko dugurrena, maskara da behar dua hau, garezki ordaintzen ari gara. Eta ezin dut zaieko, ezin dut zaieko, ezin dut zaieko, ezin dut zaieko. Ezin dut zaieko, ezin dut zaieko, ezin dut zaieko, ezin dut ezin dut zaieko, ezin dut zaieko, ezin dut zaieko, ezin dut Eskerrik asko! Plazer bat zuenean izatea. Zaindu zaitezte.